Herri txiki! Inferno handi! A ber, gaur nora? Aizarna! Aizarna! Ara, Aizarna! Gipuzkoa. Bai. Ni oso goizo jaikitzen naiz. Nire bizimodua xere kaldeako jaiki, hor jartzet kafetxue, pizten nire ordenadurie, eta ja horrekin ja eguneratzen naiz. Korreu, Facebook, Moderriatxo, Andria! Zue baino goizo. Eta dale. Geo, 8:30 galdin telebista ikusi. Ah, telebista ikusi? Bai. Eta ze gustatzen zaizu? First Days. First Days? First Days! Madre mia! Parejan naura! First Days. Zuri gustatzen izuna, ama. Geureles inglesa. First dates. Bai, honik ez haukin, txikirezen da, etik eskolan dago pai, así que... Hori da, tristina, tio. Kuartuan ikusten aldezu? Kuartuan ikustet, jartzen naiz. Kamin? Baina sartuta eta dana? Bo. Erropakaz, kaleko erropakaz. Estela, tia. Hor bakizu mando txobat kajoin dakezu. Hemen, hau ala. Ai, hau ez. Hori hankabiratzeko. Sekreto danak izatea, bauan. Bauan atzeko jo sekreto danak. Satisfaierrak gorde, Hombre, es que cuarto mesilako... Bai. Zeratik, kajoietik gauzen ateatzen hasi zio. Bai. Hor gauzen natural ezin digatea. Ola, politxe geratzen ni ezin digatea. Gorak agutea. Betxo. Hori behar dut nik, ez nazel altxatzen ni pa Dios, Nire ametsa. Nire ere. La domotika, da nire gauzaik gogokuena mundu honetan. Batzu uste, junin berruke first deitzea eta hola jaurte, Bai, zoaz, bai, mesedez, zoaz. Bai, ikono izango zen, Total, wow. Baina horiek ez zatxi gustatzen, bakizatik Zeba? etxean nahi debelako. Nola etxea? Atukazo ala mia, eta nik hori esten nahi. Errosei santue. Aizu, Tinderren zei, Tinderra alabak. Tinderra ukian dezu? Tinderra eukide. Oi, ama! Tinderren ere baro? Ui, ama makaineru etxin. Ja te dio. Jata Tinder da hosti, Mitik espero nun baina Tinder. Amona 2.0, Wow. Ara. Beitu, Tinderren! Oi, itzazula mesan, bestela. Tinderren! Tuko namendo bateke. Nahi ez duzu, na! Alde. Beitu, emakumioi, Tinderren, aberikasten dugun. Dut zuti. Behingoz. Eta anezek dana bate barkue, bestiek zea, dana gezurre dituz. Benera la moto. Dara gezurra zea. Eta ez dakizu zenbat eskaera. Bai, orko light eta zea eta orko... Light? Bai. Light, zera light. Light. Ah, okei. Like da me gusta. Bai, okei, me gusta. Baina hemen dikan baten bat behira aukiko deu, eta nolakoa gustatzen zaizu? Ez te importa, fiz, hombre, arreskondio da retripidea dute, eta... Barrigones ez, mesedez. Barrigones ez da nahi, Erdiak fuera ordu, retirauz. Erdila oino gehiago igual. Tripa hundi jakin izo, ilegabia, se permite. Sí. Hau zeo magina, Ejemplo bat, mutil perfektuana. Fizikoki, Richard Gere. Oye, gusto txarra etzagan, Habe, behin eskatu ezkeo? Bai. Richard Gere. Niztakitzen da Richard Gere. Baina hori bai, bea beretxian, eta zuzurian. Eta ninerien. Primera. Eta hemen txegauko gapitok, Bai. Oso ondo. Sí, señora. Oso ondo, oso maja. Fenomena emakumia.